Kaixo lagunok, aurten ere, udako ikastarotan, nago prest zuei nire aldetik bintzat aukera bat emateko literatura bizitzeko, narrazioak sortzeko. Nik uste denok izan degula buruan, egun batean edo bestean ideia bat edo pensatu dugu, hau idatziko banu, edo hasi idazten eta, baina hau nola jarraituko nuke, norbaiti utziko nioke hau irakurtzen abertzi iruditzen zaion, eta hoi dana gero atzeratzen dugu harik eta uda batean, esatu duzu, hombre, ikastaro hontan emango dut izena. Eta ikastaro hori neria da. Eta humiltasun osoz eskaini dizaizuke dana da nire esperientziatatik abiatutako hainbait bizipen. Lehenengoa da, pixkat, oinarrizko kontzeptu batzuk argitzea. Baina hortik apartzai dana da praktikoa. Ikastaroa da teoriko praktikoa. Hau da, abiatuko gera beste testu batetatikan, entzungo ditugu audio batzuk, ondo eta toskigulako ideiak sortzeko, edo manejatuko ditugu zine edo filme estena batzuk, hoi dana, pixkat burua pizteko eta ideiak izateko, eta nolabait galdera horri, baina zertaz idatziko dut, ezta? Batzuk esaten dutene, baina zertaz, ez zaitu ezen okurritzen, hori ezin zaio horrela utzi, galdera horri erantzun gabe, eta material asko emango zaizue, pixkat ideiak sortzeko. Eta behi ideiak izan ezkero, ariketak izango dira noski, eta batez ere, ariketa horiek konpartitu. Konpartitu besteekin, bezala ez dago literaturari, zu zeuk etxian idazten baduzu, oso ondo ingo duzu, ariketa nolabaiteko lanekoa, literaturakoa, baina benetako literatura da besteari erakutsi edo bestearena irakurtzen dugunean sortzen da. Eta bide batez esango dizuet, oso ondo pasatzen dugula. Ezazue hartu hau, izango baliz, ez dakit oso gauza, serio, rigurosoa, nahiko nuke nik izatea rigurosoa esaten duguna da bar, baina giro lasaia da. Inor ez dira pensa, baina nik ez da balio, nik ridikulengo dut, gauza guzti horiek utzi behar dira, baztertu behar dira. Eta denok gutxi izango gera, talde goxo bat osatuko dugu, eta normalki jendea oso oroitzapen eta ona gordetzen dut. Beraz, ustailan, 13 eta 14, espero zaituzte. Agur!